marroiak, berdeak, horiak, berde argi eta berde ilune, grisa, horia eta urdina. Berde ilunean botatzen dire kristalak. Berde argien. Arropana, bertze badago olioana. Berde ilunean botatzen dire pañalak eta. Nik ditut elkan pila batzuk jasar zerzarak, kentzen dizko nire munduko bolari. Igatik nik niau botatzen dut eta itxera niau. Bestia, platano azalak eta mandarina azalak eta gauzak, eta bestia refusa. Komposta pintatzen da? Gu botatzen dugu gure janaria batzutan gure txakurrari. Eta jaten dure bai madalena papera. Dutelikan jostailu zar bat, hartzen diot puska bat, eta dut bertze jostailu bat dela dura berdina, itxasten dut eta egiten dut jostailu berri bat. Nik egiten ditut eskulanak. Birziklatzen dena ez da botatzen bertederora eta ez dena birziklatzen botatzen da bertederora. Tortzen dela zabor kamioia eta eramaten txulan baitera ustez. Sartzen ditu bere motxila horretan, moduko horretan. Egiten dute berriz bihurtu beste gauz batean. Igual lata bat matxakatu eta egiten duzu beste gauza bat metalak adibidez aulki bat. Batzuten daude dena gauz guztiak nahasik. Hobe da birziklatzea. Eta naturez oso zen arbolak hilko dire eta arbolak ematen digut oxigenoa. Hasten da atmosferan zuloak egiten eta hor sartzen handire meteorituk eta usteran dituzte gauzak edo olako gauzak. Eta itxasura botatzen zuten nahi, Animaliak ziren arrainak. Jaten dutelako zori. Eta gure ere zikin erateko. Eta nola egiten dugu edateko eta? Erosio beharko zen. Animaliak hiltzen aldira eta izango zen zailago lortzea janaria, adibidez ardiak ematen dugu gaztak, gaztanbera, eta behiak esnea, eta... Ez baldin badago arrairik ezingo egin janarraia. Eta txerriak txorizua, txistorra, txingarra, xolomoa, eta... Berziklatu barra da, zeba bertzenaz geldituko gara urikabe. Eta ezingo dugu bizi. Birziklatu. Birziklatu!